Konfiantzaz eta ondo sentitzetzeanen norbaitekin, eta benetan, nahi bali batuzu sexu harremanak eukio lokesea, pues ordun. Baina egiteagatik eta inguruko esateagatikan, ba ez. Ez naiz birjina, eta esango genuke galdu detela birjintasuna. Bueno, depende nundi bidatuta baino, bai. Baina, nik koito tradizional bat eukinun lehenengo aldiz 17 urte nitunean. Esperientzia kuriosoa izan zen. Nik 18 urtegaz galdu nauen. Uste, nahiko berandu gaur egun, eta nire uste 21 urtekin edurrela. Ez dut inoiz penetraziorik aurki, eta ez bali bat eukitzen ero oso pozik. Egia esan, ez da gatinungo beharrik, ez asmoik, ez interesik, así que ez da zer gertatzen. Baina, demagun, sexu harremanak edo, bai, euki ditutela. Nire kasun esan izan, oso berezize. Ulertzen dut, batzuntzako berezize izan dela, bestatxutzako ez, baina, bueno, ustote histori bizek entzun dut ez, orduan elekiot esango patroi bet dagoenik. Bueno, eske normaltasun baten barruan sartu zen. Esan nahi zut, nik bikote banuen, eta birjintasun galdu eskeneri kontzeptu hori iruditzeze pizkat tontua eta ez dakit. Nire lehen sexu harremanak edo nahiko ondo eta lasai izan ziala, konfiantzaz, komunikazioz, iruditzatoi behar dela egia esan. Izan zen esperientzi bat pixkat gestio moduan, ez? Ze esaten dute, emakumea baldin bazea, agian mina egiten dizula, ez? Pixkat, erditik hankentzeko izan zen egia esan pertsona batekin esperientzia zekana, berak bideratu zundena eta lasaitasunakin, gainetik kendu genuen. Penetrazioik ez zan egon, eta uste zentzortan ere irekik izan behar gehala, eta maitasuna aiteko eta pertsonakin dizulatzeko modu desberdin pila bat daudela, mila modu daude, beste pertsona batekin, momentu intimo bat, o beste pertsona batzukin, ez dit importa, momentu intimo bat konpartitzeko eta disfrutatzeko. Jai baten izan zen, esan nien nabil ezebez, eta izan zen, txek, beste esperientzi betaran, eta, abrik la lata, esan moduen. Nire kasuan pertsonalki, beste pertsonak esperientzia jokitzea, lasaitasuna emantzian. Ze gaina, pertsona oso empatiko bada, eta ezakit, segura sentitu nintzen eta izan zen noi, ez? Venga, ingo egu, nahi badezu, poliki. Hor, apurtzute, karo, desmitifikiten azten zara, ezta? Ze, karo, ordu arte ez dakizu zer dan, da gauza total ez ezagune, orduan, hor azten zara, hau da, eta gero azten zara interesaten, no? Zeran aldote ino beto, eta, hor da, bide baten lehenengo pausue. Kontzeptu bat nahiko zarra esango nuke nik, egia esan. Zakit, bere garaien ikuste gehiago ez zala penetrazioa edola, eta gaur egun eske kasi inkluso zentzua galtzen. Penea sartzen denean, eta ez behatza sartzen denean, edo beste gauza batzuk egiten dituzunean, Zer da hori, birjintasun hori, ez dauka... Gaur egun nik pentsatu dut hori borratu inbar dala. Osea, hori tontakeia handia da. Ez que nire ustez, birjintasuna galtze... kontzeptu hori nire ustez zentzua galdu du, ezakit. Ze adibidez ni bisexuala naiz, orduan nire lehenengo esperientzia eta nire lehenengo erlazioa emakume batekin izango balitz, oraindikan birgena izango nintzake, ez? Eske ezakit, eta pixkat, nire ustez kontzeptu horrek zeharo zentzua galdu du. Nire bizitzan behintzat. Pauta natural batei jarraituta. Orduan, zuk hasten zara zure bikotearekin musuak ematen, gero datoz lastantzen, eta zure gorputza eta bere gorputza ezagutzen, eta azkenean egiten duzu, baina naturalki, ez da zerbait, ez genuen ez da planeatu, ez genuen egin, ez naturaltasun baten barruan egon zen. Ez, nik azken finean fijatzen nazen ezpizkabaz instintoetan eta vibrazioetan. Vibrazioa eman zidanez, azken finean animatu nintzen eta aurrera bota nuen. Ikusiotena orain zenbat eta berandu hau galtzen dela,
jendie, enpantai eta hauelakon eta beste estimulo batzuk topatzen dauzelakon eta lan, eta hori berez preocupanti da. Importanti ban galdutie, gure asun bizi sexualera sartun, bai, no? Gustot ez da laukin behar priserik. Ez dut uste garrantziak da honik galtzea o ez galtzea o noiz, osan nahi esan, sexu harremanak eukitza eta pertsonekin harremantzatala, super satisfaktorioa da, baina nik uste inoiz ez da lauki behar presa bat hortako edo zen gauza, osea, ni goatzen naiz, nera bezala sartzen eginean zeulan lako presa bat, ezta? Osea, jende guztia azteztanen bikoteakin edo gau bateko liok eta hola eukitzen, beti zeola la galdera estrella, ezta? Momentu etopa, berez zu ondo zauzenien, kuriosidade dako zunien, eta berez bide hau hasteko prest zauzenien. Orduan hori, pris barik eta momentu egokizen. Osea, gero denak ez dutena, lehenengo gero azkenen mierda bada. Eta, askoen kasun ez, nire kasun esango nuke ez, baina tagolako horrekiko alako zea batez ere gaztetxotan, que gero realmente askotan kontran jokatzeula. Osea... Nire ustez nire garaian baizion oso mitifikatua, virgintasuna galdu dezu, ez dezu galdu. Nik pentsatzen dut, ez da egin behar da virginidadea galtzea jun. Inbar dana da gutxinaka hasi. Nik bai topatu eta jendia, igual kontzeptu bat zekena virgintasuna galtzean inguruan, eta gero, decepzio bat eraman dena. Bakarrik zentratzen bagara penetrazioan, pues hori da kaka dela baka. Gizon eta emakumeak horrela hartuta ez, oso kontzeptu ezberdina dakagoela virgintasunan inguruan, ez? Emakume batentzat izan daiteke zeo-zeoi, bagian mina egingo dizuna, ez? Kontuz norekin galduko dezun virgintasuna, ez? Nire ustez oraindikan badaude oso tradizionalak dien pentsaera batzuk gaur egun, 2023an, eta bai mutil batentzat, gizon batentzat, ez dakit oso ondo nola bizitzen duten behaien aragitan, ez? Bino ez dute malratu hori pasa behar edo beste kontzeptu moduko bat izan dezakete, ez? Ni hasieran igual sari moduan hitz egin dien lagunei, baina gero lagunik onenei, eta en plan de ja behin hasita, neskak hori oparitu dizu esperientzia hori, eta en plan zeo zer espeziala moduan hitz egin dien lagunei. Gizonentzat ere akto heroiko bada, ere baita oso, gero bai dala egia bai emakumen bai gizonengan bietan dagoela ez da zu egiten alako diskursioa, baina egia da gizonengan posiblemente igual gehiago dagoela indarroi, en plan tienes que ser macho, bai. Ni nire kuadrillan ez dugu festarik egin, ez dugu tratatu zerbait berezia bezala. Nik uste hormonaldetik diferentik ari zela, eta orduan horregaitzik guretzako ez da hain berezize, neskak askonparata, ez dakit, ezke berez, historiz bizek entzun dutez, niretzako oso berezi izan da, beste batxuntzako esan dena, ez. Azken finean egiten dute Champions League modu batean. Azken finean kopa bat beraientzat, bakarrik da vitrinan jartzea, ikusi zelako tipa, zelako eperdia zuen edo zelako kopita bat. Eta nesken artean modu polit batean hitz egiten dute. Eski, claro, media bat, hor aldot bota triple bat daulan, ez dakit, esango lekido, 20ko media bat, 20 urtekue. 15 urterekin, 14 urterekin gitzi gora bera, azten direnean galimotzoa edaten. Oain txetxibatu diate datua, ez? 13, 14, 15 urtekin dela. Berez kostaitzen da zinez duti, holan badan, guztot, enbiar dana da, eskolatan eta lan edukazio sexuala emon. Kristonez jakitasuna dakazu gaian inguruan, orduan ezak ze puntura arte izan daiteken positibo. Ez naukan datu horren berri, ez nekin Euskadin birgintasuna 13 urtetik 15 urtea galtzezala, eta bizkatxoken gehatu naiz, zeba irutze zait oso gaztetxo, osea... Nire ustez duela urte batzuk, jendia 16, 17, 18 galduko zuen virginitatea, bino haintxe bertan nire ustez oso goiz, jendia oso goiz hasten da. Goizago galtzen da, normaltasunez dagoelako enfokata. Osea, esango nioke jendeai elasai itxoiteko, osea, ez dago lainolako presik, ez duela importalenago berandugo, garrantzitsuna dela
disfrutatzea eta komodotea, eta benetan nahi duzulako egitea. Ez beste batek nahi dulako eta behartu zaitulako, edo presioagatikan, edo zuzenki norbaitek hartu desan dizulako, benga. Osa ez. Eta ez ezko esatea dago. Borondatez balin bada horrea, baina gainontzen lasai itxoitea dago.